betirako, baina ozen irakurtzen du oraindikan, eta dena irakurtzen du. Azkarregin garotzen ez bada, zuaitzetan zintzilik, hormetan itxatxilitan. Gortzen dugu kafia, Donostia Hernani, Urnieta Andoain, lehenbailen etxean nahi ditugu eta txakur bat galdura, bostak iturkinak, arreta hondiz tozen, esaten ditu amak. Kalea liburua da irakurle telearentzat, irakurgai egokia amaren begientzat. Irakurtzea maite du gehien bat, esaldiek ies egiten diote, semafororik ez bada tartean, jakirik onpolik, Hernani itxe